Eguerdion kazetaguneko lagunak, zer moduz? Ongi etorriak izan zaitezte kazetaguneak zuzenean antolatzen dituen hitzaldietara. Eneko nauzue, kazetaguneko langilea eta hurrengo ordu erdian batera pasako dugu Googleen Assistant dalakoari buruz berbetan. Ongi etorriak izan zaitezke eta gogoratu astero hitzaldi berriak dauzkagula zuzenean gure YouTubeko kanalean. Hala ere, gure berri izan nahi baduzue gogoratu baita ere Facebook, Twitterren eta Instagramen ere bagaudela. Horrez gain, zuen herrietako kazetagunera etor zaitezkete eta baita ere interneten daukagun blog eta web ataria bisitatu dezakezue. Beraz, gure berri izan nahi baduzue, aukera asko dauzkazue. Beraz, pizkanaka, ekin diezaiogun bada gaurko gaiari dagokionez. Hor adibidez, pantailan ikusten dozuen moduan, gaur jorratuko dugun gaiaren olako argazki batzuk jarri dizkizuet. Hau da, gaurkoan Google Assistant edo Google laguntzailearen inguruan hitz egingo dugu. Hain zuzen ere, gailu inteligente askotan daukagun aplikazioari buruz. Hala ere, hasi baino lehen, olako nik mugikorra hartuko dut eta olako froga txiki bat egingo dut gaur jorratuko dugunaren adibide gisa. Emaidazue momentutxo bat. ¿Qué hora es? Son las 12:03 del mediodía. ¿Cómo me llamo? Te llamas Eneko. Hor adibide batzuk jarri dizkizuet. Hala ere, hurrengo ordu erdian, hauze, pizkanaka jorratuko dugu. Beraz, gaur, gure artean, gaurko protagonista, Google Asistentearen trikimailuak. Hau da, Google Asistente edo laguntzaileari esker, edozein tokitan erabili ditzakezuen olako trikimailuak. Hala ere, gaiarekin hasi baino lehen, pizkat kontestualizatzeko edo guzti hau kontestualizatzeko gogoratu gailu adimenduen iraultza. Hau da, lehenengo ordenagailuak etorri zitzaizkigun gainera. Baina gaur egun danok eta ziurrik gehienok geure urtean badekogu olako gailu adimendua edo dispositibo inteligente dalakoa. Hau da, normalena mugikorra adibidez, edo tableta, edo erlojua. Hau da,
zer da dispositibo edo gailu inteligente dalakoa? Modu autonomoan, erabiltzaileekin, hau da, gurekin edo beste gailu batzuekin konektatu, informazioa partekatu eta elkarri eragin dezaketen gailu elektronikoak dira. Erloju, mugikor, tablet eta beste hainbat gailu. Gailu hauek, hau da, autonomoak dira, interaktiboak dira, baina beti ere konektatuta egon behar dira. Hau da, edo Bluetooth, NFC, Wi-Fi, 4G, 5G, beti ere konektatuta. Hoize da, bete behar duten olako oinarria, hau da, konexioa izatea. Olako gailu adimendunak edo dispositibo inteligenteak erabili ahal izateko. Eta horrez gain, gailu bat, hau da, mugikor bat, inteligentea edo adimentsua izateko 3 ezaugarri bete behar ditu. Alde batetik, sensoreen erabilera. Sensoreak zeintzuk dira gure gailu inteligenten sensoreak? Adibidez, mikrofonoa, kamera, GPS-a, izan ere sensore hauek gure ingurunea aztertu egingo dute eta ingurune hori aztertu egin eta gero geuri informazioa eskainiko digute. Bigarren ezaugarria, funtzioak edo zereginak modu autonomoan bete behar dituzte. Hau da, izan ere, gailu inteligente horiek ingurunea aztertu egingo dute. Eta ingurunea aztertu egin eta gero adibidez edo adibide bat ipintzearen geuri erabiltzailei pertsonei eguraldiaren iradokizunak eskainiko dizkigute. Adibidez etxean gelditzeko edo mendira joateko. Eta lehen aipatu dizuedan azkeneko ezaugarri garrantzitsua, hau da, konexioa. Gailu hauek beti ere konektatuta egon behar dira. Hau da, datu sare batera konektatuta ez badauz, ez dekogu zer eginik. Plataforma anitz dauz. Gaur adibidez, Google Assistant jorratuko dugu, baina gogoratu bai Amazonek Alexa daukala, Applek Siri, beraz azken finean, danak berdin funtzionatuko dute, baina azkenean enpresa bakoitzak edo badeko bere horako asistente edo laguntzailea. Hala ere, gaur gure artean, Google Assistant izango dugu protagonista. Eta Google Assistant edo Google laguntzaileek zelan ulertzen ditu aginduak edo nola bereganatu egiten ditu aginduak? Ahots, komando edo aginduen bidez. Azken finean, zein da ahots komando bat? Adibidez, imaginatu nik mobilari esango diodana. Cuéntame un acertijo. Te voy a decir una adivinanza y te daré unos segundos para que intentes acertarla antes de darte la respuesta. Empezar. Nik adibidez, ahots komando edo agindu bat eman diot Google Assistantni eta berak hori ulertu eta gero erantzuna eman dit. Azken finean olako komunikazio naturala, zuzena. Hau da, pertsona batekin hitz egin egon beharrean, gure gailuarekin hitz egingo dugu. Hori bai, eskuak erabili edo pantailari begiratu gabe. Ahots kontrol sistema hauek hainbat hizkuntzetan eskuragai dauzkazue. Eta ahots laguntzaile hauek adimen artifiziala erabiltzen dute. Hau da, inteligentzia artifizial dalakoa. Geuk eskatutakoa, hau da, geure eskaerak ulertzeko eta erantzuteko. Hau da, beraz, hemen ere, inteligentzia artifizial dalakoa ere parte hartu egiten du. Eta horretarako, guzti horretarako,
algoritmo dalakoak daude beti ere atzean. Hau da, algoritmoak informazio datu baseak erabiliko ditu, hau da, datu baseak beti ere informazio hori ulertzeko eta geuri erantzuna emateko. Hain zuzen ere, plataforma guzti hauen atzean, hau da, Google Asistanten atzean beti ere zer dago, ahots komando edo ahots aginduak, hainbat hizkuntzatan dauden ahots komandoak, adimen artifiziala edo inteligentzia artifizial dalakoa, eta beti ere datu baseak eta algoritmoak. Beraz, Google Assistant eskuragai daukazue, bai Android gailuetan eta baita ere iOS sistema eragilea edo iPhonea erabiltzen baduzue. Bietan eskuragai daukazue. Eta nondik dator Google Assistant dalako hau? Orain dela urte batzuk, Google Now plataforma Googleek martxan jarri zuen. Gaur egun ja ez da existiten. Gaur egun Google Assistantekin nahikoa dugu eta OK Google ahots kontrolak zabaltzeko diseinatu egin zen. Hau da, geuk geure gailuari OK Google esan eta berak erantzuna eman. Azken finean Google Nautik dator Google Assistant dalako hau. Zer egin dezaket nik Google Assistant dalako honekin? Gauza asko. Azken finean, ahots komando edo ahots bidezko bilaketa, baino ez da. Elkarrizketa interakzioak. Azken finean, geuk geure mugikorrarekin esate baterako elkarrizketa bat ahalbideratuko dugu. Zertarako egutegia kudeatzeko, gailuak kontrolatzeko, adibidez, etxean izan dezakegun domotika edo domotika gailuak. Jolasteko, jakinarazpenak ezagutzeko, albisteak jakiteko, olako rezetak, gauza askotarako erabiliko duzue. Hala ere, geroagonik adibidez jarriko dizkizuet. Azken finean, Android gailua baduzue, ez duzue aplikaziorik instalatu behar. Baina iOS sistema eragilea erabiltzen baduzue, hau da, Appleen iPhonea erabiltzen baduzue, bai, bertan zeuek App Storera sartu eta Google Assistant instalatu beharko duzue. Azken finean doakoa da, musutruk eta azkar instalatuko duzue. Beraz gogoratu, Android sistema eragilea erabiltzen baduzue, zuzenean, zeuen mugikorretan badeko zuekia da. Baina iPhonea erabiltzen baduzue, instalatu egin beharko duzue App Storera sartuz. Ta pizkanaka praktikatzen hasteko. Izan ere, oraintxe bertan zeuek mugikorra edo tableta momentu baten hartu eta praktikatzen, trasteatzen hasi zaitezkete. Zer egin behar duzue? Zuzenean, zeuen gailua hartu eta hor behan gezi gorriaz adierazi dizuedan moduan badegozue home edo hasierako botoia. Bai, botoi horri segundu batzuk mantendu eta zeuek nahi dozuena zuzenean eskatu diezaiokezue Google Assistantari eta bat momentuan bertan erantzuna emango dizue. Hori baino ez, nahiko erreza da. Beraz, badeko zue hor, hasiera botoia edo etxearen botoia, jon dalako botoia segundu batzuetan sakatu eta zeuek ahots komandoa bota iezaiozue zeuen gailuari. Lehen aldiz egiten badozue gogoratu olako abisuak pasako dizkizuela. Hau da, Assistant quiere enviarte notificaciones. Permitir, no permitir. Hor adibidez, imaginatu Google Assistantekin agenda kudeatzen duzuela. Baietz emaiozue permitir. Izan ere modu honetan notifikazioak edo agendaren jakinarazpenak bidaliko dizkizue.
Eta baita ere gogoratu, Google Assistantni argazki bat aterateko eskatzen badiozue, bai, Assistant quiere acceder a la cámara, esaiozue baietz permitir. Asistantek zeuen argazki kamera erabil dezan. Behin hori egin eta gero, adibide batzuk ikusiko ditugu, bai pantailan zein mugikorraz adibidez praktikoki. Adibidez imaginatu, zuzenean goizean ohetik jeikitzen zariela, mobila hartzen duzuela, hor lehen komentatu dizuedan home botoia edo hasierako botoiaren gainean emaiozue, nik adibidez egingo dut. Buenos días. Buenas tardes, Eneko. Son las 12:15 del mediodía. ¿Cómo me llamo? ¿Te llamas Eneko? No me llames Eneko, llámame Bilbao. ¿Quieres que te llame Bilbao, verdad? Sí. Sí. Azken finean, lehen komentatu dizuedan olako elkarrizketa bat, baino ez da. Zuzenean, zeuek ahots komandoak edo ahots aginduak bota iezaiozkezue eta Google Assistantek zuzenean erantzuna bueltatuko dizue. Adibidez, imaginatu, erlasatzeko soinuak. Ponme el sonido de la lluvia. Froga bat egingo dugu adibidez, ea zer egiten dauen. Ponme el sonido de la lluvia. Badirudi funtzionatzen dagoela. Adibidez, imaginatu bebai, galdetu eguraldiari buruz. Tiempo basaurin egiten dauen eguraldia, edo tiempo Donostia, edo imaginatu, ¿qué tiempo va a hacer en Los Ángeles, California? Edo imaginatu, ¿qué tiempo va a hacer el lunes en Balmaseda? Azken finean, zeuek Google Assistantni nahi dozuena galde iezaiozue, edo zer gauza. Azken finean gogoratu, inteligentzia artifizial dala medio eta algoritmoetan oinarrituz, Googleek database sartu eta zeue erantzuna emango dizue. Askotan ere erabiltzen den agenda edo kalendarioa, adibidez, zabaldu asistentea eta zaiozue agregar un evento a Google Calendar, adibidez, froga egingo dut, bai dozo momentu bat, agregar evento al calendario. ¿Cómo quieres que se llame el evento? Behin Googleek erantzuna bota eta gero, esaiozue zein dan eventuaren edo ekintzaren izena, zein egunetan gorde nahi duzuen, eta bebai notifikaziorik eta jaso nahi baduzue, bebai. Adibidez, egunean bertan goizean jakinarazpena jasotzeko eta egun horretan zeo zer daukazuela gogorarazteko. Azken finean, elkarrizketa jarraitzea baino ez da. Nahiko intuitiboa da. Hasieran igual arraroa izan daiteke. Azken finean, zeuek gailu batekin hitz egiten ari bazarete. Gauza gehiago. Eskatu itzulpenak eta bihurketak. Adibidez, esaiozue, ¿cómo se dice en inglés? Quiero un refresco sin gas. Edo adibidez, zuzenean edo denbora errealean interpretatea esan. Quiero que seas mi traductor en inglés. Adibidez, esango diogu, froga egingo dugu, hasierako botoiari emon eta quiero que seas mi traductor de inglés. Muy bien, ¿cuándo es el evento? ¿Cómo se dice
quiero un refresco en inglés. En inglés se dice, I want a soda. Azken finean, batzuetan, gauza asko esaten ditu, baina azken finean, ikusten duzuen moduan, itzulpena egin dau. Gero, bebai, imaginatu zeuen herrietatik kanpo zaudetela, eta ilapeandegi bat behar duzuela, pelukeriaz zerka eta inguruan dauden ilapandegiak topatuko dizkizue eta hauetara nola heldu esan. Bitxiko hori modon bebai, lanza una moneda, adibidez, froga egingo dugu, hau nahiko bitxia bai da, imaginatu lagunekin zaudeletera eta batak besteari, lanza una moneda. Lanza una moneda. Es cara. Aurpegia, es cara. Imaginatu edo un número aleatorio, un número del 1 al 100, un número del 1 al 6, edo hori baino garrantzitsuagoa dena, eta askok erabiliko duzuena zein da, alarma. Pon la alarma a las 7 de la mañana. Gauza horietan bai, nahiko erabilgarriak dira. Izan ere, mugikorra hartu botoiari eta pon la alarma a las 7 de la mañana. Eta Google laguntzaileak eta Google asistenteak zuzenean alarma jarriko dau. Gauza gehiago. Hegaldiak, imaginatu orain, askok oporretan egongo sariela eta uda eta ustaia ere badatorrela eta gustua. ¿Qué vuelos hay de San Sebastián a Sevilla para la semana que viene? Azken finean ere, edo hoteles ez dakit non horretarako erabiliko duzue zuzenean botoiari emanez, eta Googleek base datuetan oinarrituz erantzuna eskainiko dizue zuzenean. Edota imaginatu lagunekin zaudetela, cuenta atrás de 1 minuto. Hombre, 1 minuto asko da, baina imaginatu, adibidez, zer esango diogu. Cuenta atrás 10 segundos. de acuerdo, 10 segundos. ¿Listo? Ya. Hori baino ez. Eta bai, posta elektronikoa kudeatzen baduzue, Gmail adibidez, edo kazetaguneko posta elektronikoa adibidez, enséñame mis emails, abre la aplicación de Gmail, zabaldu Gmail aplikazioa, eta zuzenean aplikazioa zabalduko dizue, zeuen mezuak kudeatu ditzazuen. Alternatiba gehiago, adibidez, mugikorreko edo tableteko kontrola, enciende o apaga el wifi o el bluetooth adibidez, edo saca una foto o graba un vídeo, adibidez, argazki bat aterako dugu adibidez. Saca una foto. Batzuetan koste egiten zaio, baina errepikatu takito, azken finean. Saca una foto. Entendido. Prepárate. Hori baino ez, eta argazkia dagoeneko atera egin dau, eta argazkia zuzenean zeuen galerietan gordeko da. Gauza gehiago, jolasak, edo un chiste, un acertijo, recita un poema, un proverbio, sorpréndeme con algo. Zuzenean imaginatu goizetan jikitzen zarenean, sorpréndeme con algo. Hori baino ez, eta Google laguntzaileak eta asistenteak zurenik, zehozer esango txu, Gauza gehiago. Gogoratu bebai, egunean zehar Google asistentea erabiltzen duzue, zeuek berari adieraziteako elkarrizketa guztiak gorde egingo dituela. Gauza da, hoiek ere ezabatu ditzakezu ez. Hau da, zeuek Google asistenteari emandako olako ahots agindu edo ahots komando guztiak. Nola? Elimina mi última conversación.
edo Google, elimina la actividad de hoy, edo elimina la actividad de esta semana. Adibidez, mugikorrari ez diozue Google izan behar, baina etxean olako aparaturen bat baduzue, horri bai, horri esaiozue Google. Hor adibidez, adibide gehiago jarri dizkizuet. Google, pon una alarma para las 10, avísame en 20 minutos, avísame cada día, recuérdame tal, crea una lista de la compra. Normalean erdaraz euskaraz baino hobeto ulertuko da. Horregatik olako ereduak edo adibideak erdaraz jarri dizkizuet. Edo Google, crea una lista de la compra. Añádeme leche, añádeme espaguetis a la lista de la compra eta zuzenean gauza gehiago sartuko ditu zuen erosketa zerrendan. Hor adibidez, cara o cruz, jugar al ahorcado, lanza una moneda, un número al azar, un acertijo, aukera anitz, aukera ugari dauzkazue. Honena zein da, asistentearekin jolastea, etxean zaudetenean berarekin jolestea eta berarekin azken finean hitz egitea. Ea zelan funtzionatzen duen ikus dezazuen. Azken finean gauza hauek limiterik ez daukate. Activa el wifi, desactiva el wifi, edo adibidez, llama a Antonio, llama al ambulatorio de tal, deiak egiten dituzuenen ere erabilgarri izango zaizue. Zuzenean, llama ama, llama aita, eta zuzenean deia egingo du, ez ere egin barik, hau da, zeuek kontaktuetara joan barik, ama bilatu eta llamar, hori egin gabe zuzenean egingo dizue. Aplikazioaren barne, olako konfigurazioa ikusi nahi baduzue, hizkuntza, ahotsa, egunerokotasuna gogoratu. Sartu zaitezte zeuen Google kontuan eta goiko partean, normalean eskumaldean, olako zeuen izenen letak ikusiko dituzue edo zeuen izena. Hor gezi urdinean adierazten dizuedan moduan. Emaiozue hor eta bertan Google Asistanten konfigurazioa eta olako ezarpenak topatu ditzakezuez. Olako aldaketaren bat egin nahi ba duzue. Gaur nik egindako adibideak telefonoaren bidez, mugikorraren bidez egin ditut. Baina gogoratu Google Assistant ere gailu gehiagotan dagoela. Bai, olako telebistetan, ordenagailuetan, erlojuetan, etxean, domotikan, hau da, gailu asko dauzkazue, hau da, gailu inteligente asko dauzkazue gaur egun, eta bertan Google Assistant betire bertin funtzionatu egiten dau. Beraz, gaurko gaiagaz, gaurko protagonistagaz, Google Asistentearekin pizkanaka bukatzen joateko gogoratu. Google laguntzailea. Galderak egin eta gauzak egiteko eskatu. Zune esanetara edozein tokitan. Spotify erabiltzen baduzue, Google Home, Netflix, Android Telebista edo domotika gailuak ere bateragarriak dira. Aukera asko dauzkazue eta egunero gehiago. Oso erabilt erreza da, azken finean, zeuen mugikorragaz edo zeuen gailu inteligentiagaz elkarrizketa bat mantentzea da. Eta gogoratu, segurtasuna eta kontrola zeuek bilatzen duzuena ezabatu dezakezue. Hau da, zeuek, zeuen gailu inteligentekin izandako olako elkarrizketak beti ere, zeuen historiala ere beti ere ezabatu dezakezue. Beraz, gogoratu, erabili Google Asistentea, Google laguntzailea, edo behintzat zaila zaitezte eta trasteatu. Azken finean nahiko erraza da eta erabilgarria. Azken finean komunikazioa da. Zeuren gailuekin mantentzen duzuen komunikazioa, baina ahots bidezko komunikazioa. Hau da, ahots aginduak
edo ahots komandoak eskainiz. Edo zer gauza topatu dezakezue, edo zer gauza bilatu. Beraz, gogoratu gaur bertan zeuen mugikorra hartu eta trasteatu, eta zalentzaren bat badeko zue, gogoratu, kafetagunera etor zaitezte. Beraz, eskerrik asko hor egoteagatik, eskerrik asko zeuen eginkizunak utzi eta hemen gurekin izateko egin duzuen ahaleginagatik. Kafetaguneko taldea osotzen dugunok ere, ahal den neurrian laguntzen saiatuko gara. Zeuek dituzuen zalantzak eta kezkak argitzen eta arintzen. Egun ona izan dezazuela eta hurrena arte agur. Hala ere, bukatu baino lehen nik mugikorra hartuko dut eta azkeneko saiakuntza egingo dut joan baino lehen. Adibidez, ointxe bertan egingo dugu. Asistentea zabaldu, gogoratu, hasierako botoiari emon, eta musika rock. Perfecto, creo que te puede gustar esta selección de rock de YouTube. Pizkanaka, Consigue su aporte mineral beti en su ere origen. askotan, Fombella, si tiene minerales, te llena de vida. eta badirudi funtzionatu egiten dauela. Beraz, ni hemen musika entzuten geldituko naz, eta gogoratu hurren arte eta eskerrik asko. Agur!